agur. Gaurko bideoa azaltzeko Versailleseko jauregira etorri naiz hemen atzean ikusten duzuen moduan. Gaurkoan, goazen azaltzera antzinako erregimenaren krisia. Goazen. Lehenik argitu behar dugu antzinako erregimena zer den. Bai? Eta esango dugu, non eman zen Europan, noiz eman zen 18. mendean. Orduan, Europan 18. mendean eman zen sistema politiko, ekonomiko eta sozial bat. Politikoki, monarkia absolutuak zeuden Europan, bai? Ekonomikoki, jaurgo sistema ezarria zegoen. Zer da hori? Populazioaren gehiengoan nekazaritzan lan egiten zuela, eta nekazari horiek ez zirela lurren jabe. Lur horiek zeudelako, gogoratuko duzuen bezala, noble eta elizaren eskuetan. Eta beti beraien eskuetan, esku hilak zirelako, ez zirenak pasatzen esku batetik bestera, baizik eta noble eta kleroen eskuetan zeudelako beti. Eta azkenik soziala, eta sozialki gizartea estamentuetan banatuta zegoen, gero azalduko dugun moduan. Eta zergatik sartu zen krisian antzinako erregimena. Lehen esan dizudan bezala, gehiengoan nekazaria zelako, 80% inguru, eta nekazari hauek oso egoera penagarrietan bizi ziren eta beraien lurrak lantzeko ordaindu behar zuten. Zerga altuak ordaindu behar zituzten. Gainera gogoratu, 10% zergak ordaindu behar zizkiotela ere elizari. Oneri deitzen zitzaion 10%. Bestalde gainera privilegioetan oinarritutako gizartea zelako eta ezberdintasun sozial handiak zeudelako. Eta gutxinaka batez ere burgesak izango dira honen auka altxatuko direnak. Gero monarkia absolutua zegoen. Erregeak botere guztia zeukan eta hauek justifikatzen zuten beraien boterea, esanez boterea jaingoikoaren gandik zetorkiela. Baina, mende honetan sortuko da mugimendu kultural bat guzti hau zalantzan jarriko duena eta aldaketak proposatuko dituenak. Hemen ikusten dugu politikoki monarkia absolutua izatetik beraiek eskatuko dute monarkia parlamentarioak ezartzea. Ekonomikoki jaurgo sistemarekin amaitzea eskatuko dute eta ekonomia askea defendituko dute, gero azalduko dizuedan bezala, eta gizartea erabat aldatu nahi izango dute privilegioekin behin betiko amaitu nahiaz. Bigarren puntuan, ekonomia hazkundea eta burgesiaren garapenaren inguruan hitz egin nizuen. Eta hemen, 3 ataletan banatu dezakegu bigarren puntu hau. Demografia edo populazioa, ekonomia eta gizartea. Demografikoki gertatu zen mende hauetan. 1650 eta 1800 urteen artean populazio hazkunde izugarriago zen. Eta Europa 100 milioi biztanle izatetik 200 milioi izatera pasatu zen. Hau da, populazioa bikoiztu egin zen. Baina zergatik eman zen hazkunde hau? Alde batetik, nekazaritzako ekoizpenaren hazkunde bat eman zelako. Honek zer esan nahi du? Nekazariek gehiago produzitzen zutela. Beste alde batetik, ekonomiaren hobekuntza orokor bat egon zen, eta azkenik epidemia handiak desagertzen joan ziren edo eragin gutxiago izan zuten. Honek guztiak zerrekarriko zuen eriotza tasa jaistea eta jaiotza tasa igotzea. Eta populazioaren hazkunde honek ekarriko zuen eskaria igotzerakoan ekoizpena ere igotzea. Honekin lotuta, ekonomiaren inguruan hitz egin behar dugu. Lur gehiago landu ziren, behar hori zegoelako, baina labore berriak lantzen hasiko ziren eta baita teknika berriak ere hemen ditugu adibidez, Amerikatik ekarritako artoa eta patata. Eskulangintzan aldaketak egon ziren, gremioen kontrolaren aurka gogoratu gremioak erdi arotik zeudela eta hauek arautzen zutela ekoizpena, prezioak dena, ez? Eta honen aurrean, sortuko da alde batetik etxez etxeko lana, hau zer izango da, emango zeizkiela nekazariei lehengai eta tresnak, beraien produktuak egiteko. Eta baita ere manufakturak, hauek izango direlarik lehenengo fabrika modukoak. Eta hemen ekoiztutako produktu hauek non salduko dira? Hiriko merkatuetan, baina baita ere merkataritza kolonialean.
esan edu Amerikara eramango zirela. Eta azkenik gizartearen inguruan ere hitz egin behar dizuet. Esan dugu eskaria igo egin zela, eta honek ekarri zuen, eskaintza eta eskariaren legean, hemen baditugu kapitalismoaren hastapenak, eta zer gertatzen da, prezioak igo egin zirela. Eta nork atera zion etekina honi, eta nork pobretu zen. Nobleak izan ziren, pobretu egingo zirenak, beraiek bizi zirelako nekazarien diru sarreraz, hau da, errentaz bizi zirelako, eta burgesiak izan ziren oneri etekina atera ziotenak. Batez ere, ondasunek ekoizpena horretan aritzen zirelako, eta azkenean prezioak igotzerakoan, beraiek diru gehiago atera zuten, beraien diru hori, esan dugun bezala, merkataritzatik zetorrelako. Eta guzti honengatik, dirua garrantzia irabazten joan zen, eta lurren errentak garrantzia galdu egin zuen. Baita ere hitz egin behar dugu merkataritza triangeluarraren inguruan. Zer izan zen hori begiratu hemen? Hemen daukagu triangelu hori. Europarrek zer egiten zuten? Manufakturak, gogoratu manufakturak izango direla produktu amaituak. Hau da, adibidez, mai bat, bai? Eta horiek saltzen zituzten, eramaten zituzten Afrikara, eta erosiko zituzten esklaboak. Esklabo horiek eramango zituzten Amerikara, eta Amerikatik bueltan zer eramango zuten Europara lehengaiak. Hemen ikusten dituzue, kotoia, tabakoa, larruak, eta baita metal preziatuak ere. Baita hemen dituzue gehiago, azukrea, kafea, eta abar. Hirugarren puntuan ikusi genuen nolakoa zen gizarte hori. Gizarte estamentala. Estamentuetan banatua. Privilegiatuak lehenengo eta bigarren estamentuak eta populazioaren gehiengoa ez privilegiatuak. Hirugarren estamentuak zeudenak. Hauek, bai kleroak eta bai nobleziak, beti ere monarkia absolutuaren behan, ez zuten inongo aldaketarik ezarri nahi. Eta aldiz, burgesak izango ziren, ideia ilustratuetan oinarrituta, eskatuko dituztenak aldaketak. Beraiek pentsatzen zutelako privilegioak merito individualetan oinarrituta egon behar zirela, eta ez, familiatik jasoak. Hau da, ez izatea, zure aita noblea zenez, zu noblea izatea ezer egin barik. Eta azkenik, gizartearen behan nekazari eta langileak ditugu. Zeintzuk oso egoera penagarrian bizi ziren, eta beraien bizi baldintzak ez ziren hobetu. Ilustrazioaren inguruan hitz egin behar dugu jarraian, hitz egin dugu burgesiaren inguruan, eta ilustrazioa izango da antzinako erregimena zalantzan jarriko duen mugimendu kultural hori. Zeintzuk izan ziren pentsabalari nagusiak? Voltaire, Rousseau eta Montesquieu. Voltaire, defendatuko du parlamentarismoa, hau da, parlamentu batek erregaren boterea mugatzea. Rousseau, subiranotasun popular, hau da, boterea herriaren eskuetan egon behar da. Eta Montesquieu defendatuko duena izango da botere banaketa. Hau da, botere betearazlea gobernuarena alde batetik. Botere legegilea beti parlamentu baten eskuetan eta botere judiziala auzitegietan. Zeintzuk ziren ilustrazioaren printzipio nagusiak? Bat, ikastea eta irakastea funtsezkoak ziren. Izan ere, garai honetan, jende gehiena analfabetoa zen. Ezagutza lortzeko bidea zein zen? Arrazoimena. Arrazionalismoa defendatuko zuten. Eta beraiek pentsatzen zuten zientzia eta aurrerapen teknologikoak positiboak zirela, hazkunde ekonomikoa ekarriko zutelako. Eta azkenik, beraiek oinarritzen ziren berdintasun eta askatasunean. Ideia hauetako batzuetan errege absolutu batzuek hartu zituzten, baina beti ere beraien botereari uko egin gabe. Eta hauei deituko zitzaien, gogoratzen duzuen nola, hauei deituko zitzaien despota ilustratuak. Hau da, despotismo ilustratua. Dena herriarentzat, baina herria gabe. Uko egin gabe beraien botereari. Aldaketa txikiak, baina botere absolutuari uko egin gabe. Hemen ikus dezakegu, botere banaketa hori ilustratuek proposatzen zutena. Zer gertatzen zen aurreko garaian, antzinako erregimenean, monarka absolutuek botere betearazlea, legegilea eta judiziala zituztela.
Hemendik sortuko da liberalismo ekonomikoa, edo ekonomian askatasuna egotea. Hauek izan ere defendatuko zuten merkataritza askea, bai? Herrialde ezberdinen artekoa, eta baita herrialdean bertan ere inongo arantzelik gabe protekzionismoaren kontrakoa da hau. Orduan, defendituko zuten baita ere lehia askea. Negozio ezberdinek euren artean konpetitzea produktuen kalitate eta prezioak hobetzeko. Eta azkenik hitz egin beharko dugu sistema parlamentarioen inguruan, Britainia handikoa eta Estatu Batuen ingurukoa. Lehenengoa, Ingalaterran monarkia parlamentarioa zegoen. Hau, hemengo irudietan ikus dezakezuen bezala, erdi arotik zegoen zeozer zen. Bazeuden komunen ganbera eta lorden ganbera. Bai? Hemen lorden ganberan egongo ziren aurretik privilegiatuak ziren hoiek, hau da, nobleak eta kleroa, eta komunen ganberan egongo ziren hirietako burgesak batik bat. Baina, zer gertatu zen, hemen ikusten duzuen Carlos Lehenengoak, Estuardo familiakoak, erabaki zuela, parlamentu hauek aintzat hartu gabe gobernatzea. Eta honek, ekarriko zituen bi gatazka. Lehenengoan, 1759 urtean, Carlos Lehenengoa hau exekutatu egin zuten eta errepublika bat aldarrikatu zen. Oliver Cromwell, hemen ikusten duguna, buru. Baina, 11 urte beranduago, Carlos Bigarrenarekin monarkia berrezarri zen beti ere parlamentua onartuz. Baina berriz ere urte batzuk beranduago bigarren gatazka bat piztuko zen. 1689 urtean berriz ere Jakue Bigarrenak politika edo politika absolutista ezarri nahi izan zuelako. Honek eragin zuen monarka berri bat bilatzea eta Gilen Orantzekoa ekarri zuten herbehereetatik. Honek sinatuko zuelarik eskubideen adierazpena. Hemen azpimarratu behar dugu, alde batetik eskubideen adierazpena izango direla ideia ilustratuetan oinarritutako printzipioak, eta baita ere, 1779an barkatu astu zaidala habeas corpus. Honek suposatzen zuen ezin zirela atxiloketa arbitrarioak egin. Zer esan nahi du honek? Adibidez, erregeak ezin zuela bere ideien aurka zegoen norbait atxilotu nahi zuelako. Beran nahi zuelako, ez? Hemen ikusten dugu orduan nolakoa zen Ingalaterrako sistema politikoa, egia da botere banketa bat egon bazegoela, baina erregeak jarraitzen zuen botere betearazlea eta legegilaren parte izaten. Eta, bestalde, Ingalaterrako koloniak, Amerikako estatu, gaur egungo Amerikako estatu batuetan zeudenek, ez zeukaten parlamentuan inongo ordezkarik. Eta orain ikusiko dugu zergatik aipatzen dizuedan hau. Itzeingo dugulako Amerikako estatu batuen independentzia prozesuaz. Hemen ikusten dituzuen estatu hauek ziren Amerikako estatu batuak bilakatuko zirenak. Ingalaterraren 13 koloniak ziren, hemen badukagu alde batetik ditu koloniak hauek, eta metropolia izango zela, kasu honetan Londres, kontrolatzen zituenak. Eta hauek, ordezkaritzarik ez zutenez, Ingalaterraren aurkako matxinada piztuko zuten. Beti ere, berdintasunaren eta askantasunaren printzipioetan oinarrituz. Orduan, zergatik esan dizuedan bezala, beraiek esaten zuten, no taxation without representation. Hau da, ez zeukaten parlamentuan ordezkaririk eta zerga handiak ordaindu behar zituzten. Orduan esan zuten ordezkaritzarik ez dugun bitartean, ez dugu zergarik ordainduko. Hori gutxi balitz, 1773 urtean, hemen ikusten duzuen bezala, Britainiarrek ingeles konpainia bateri eman zioten tea saltzeko monopolioa. Eta horrek, tearen matxinada edo Boston Tea Party ekarriko zuen. Hurrengo bideoan ikus dezakezue 1776 urteko uztailaren lauan Amerikako estatu batuek nola aldarrikatu zuten beraien independentzia. Caballeros, la Cámara pasará a la votación sobre la resolución propuesta por el señor Lee. Así es. Dickinson no ha venido. Estas colonias son, y por derecho deben ser, libres e independientes como estados,
y toda relación política entre ellos y el país de la Gran Bretaña es, y por derecho será, completamente disuelta. Georgia vota sí. La votación es la siguiente. 12 votos a favor de la independencia, ninguno en contra y una abstención. La resolución ha sido aprobada. Cuando, en el curso de los acontecimientos humanos, se hace necesario para un pueblo disolver los vínculos políticos que le han ligado a otro y tomar entre las naciones de la tierra el puesto separado y por supuesto igual al que las leyes de la naturaleza y las de Dios le dan tal derecho, un justo respeto al juicio de la humanidad exige que declare las causas que lo impulsan a la separación. Sostenemos como evidente dicha verdad, que todos los hombres son creados iguales y son dotados por su creador de ciertos derechos sin... ¿Qué es esta palabra? Inalienables. De ciertos derechos inalienables, entre los cuales están la vida, la libertad y la búsqueda de la felicidad. Que cuando quiera que una forma de gobierno se haga destructora de estos principios, el pueblo tiene el derecho a reformarla o abolirla e instituir un nuevo gobierno. La historia del actual rey de Inglaterra es una historia de repetidas injurias y usurpaciones cuyo objeto ha sido el establecimiento de una absoluta tiranía sobre estos estados. A cada grado de estas opresiones hemos suplicado por la reforma en los términos más humildes. Nuestras súplicas han sido contestadas con repetidas injurias. Un príncipe cuyo carácter está marcado por todos los actos que definen a un tirano no es apto para ser el gobernador de un pueblo libre. Nosotros, los representantes del pueblo de los Estados Unidos de América, solemnemente publicamos y declaramos que estas colonias unidas son, y por derecho deben ser, estados libres e independientes, y están absueltas de la fidelidad a la corona británica. Así que para sostener esta declaración con una firme confianza en la protección divina, nosotros empeñamos mutuamente nuestras vidas, nuestras fortunas y nuestro sagrado honor. ¡Dios salve a nuestros estados americanos! ¡Dios salve a nuestros estados americanos! Dugun nola 1776ko uztailaren 4an koloniek independentzia aldarrikatu zuten 7 urteko gerra zibilari hasiera emanez. Beno, hemen bandera gustatzen zaizkizuen hori, ikus dezakezuen nola independentzia aldarrikatu aurretik hau zen kolonietako bandera, bai? 13 marra gorri eta txuri, 13 koloniei erreferentzia eginez, baina beraien lotura hemen ikusten duzu Britainia handiarekiko. Behin independentzia aldarrikatuta, hemen daukagu Amerikako Estatu Batuetako lehen bandera. Eta zenbatzen badituzue izarrak, ikus dezakezu erreferentzia egiten diola izar bakoitzak 13 estatu hoiei. Eta ondoan jarri dizuet gaur egungoak. Gaur egun Amerikako Estatu Batuak estatu federal bat delako eta herrialdea 50 estatutan banatuta dago. Hemen ikus ditzakezue 50 izarrak. Esan dizuedan bezala, 1783 urtean independentzia onartu egin behar izan zuen Britainia handiak, 1787 urtean konstituzio bat idatzi zen, Amerikako Estatu Batuetako lehen konstituzioa, ideia ilustratuetan oinarrituta zegoena. Eta 2 urte beranduago, George Washington, Amerikako Estatu Batuetako lehen presidente bihurtuko zen.